egiten dugun balorazio orokorra aurreko urteetan bezala positiboa izan da, baina kontutan hartuta hau 3. urtea dela, alegia urte eta gutxi geratzen dela batzordeak daukan mandatoa amaitzeko, faltan bota izan dugu ausardia handiagoa batez ere bi esparrutan. Alde batetik, dagoeneko patroi batzuk agertzen hasi dira eta gure ustez ezin dugu itxaron batzordearen lana amaitu arte patroi horiek azeleratzen joateko, eta bestaldetik komisio hauek daukate ere izaera propositiboa, alegia ze proposamen egin behar diren, eta gure ustez halako batzuk ere ja perfilatu daitezke. Izan ere, lege eta batzorde honetan ez da ezer amaitzen, baizik eta da lehenengo urrats bat violentzia politikoa sofritu dugun biktima guztiekiko politika integral bat osatzeko. Soilik memoria mailan, baizik eta baita hezkuntza, etxebizitza eta bar. 238 eskaera erregistratu egin dira ja, horretatik 114 aitortuak izan dira, eta horietatik 81 torturatu aitortuak izan dira. Urte terdi baino pixka bat gutxiago falta da komisioaren mandatoa amaitzeko, harremanetan jartzen ari gara estatuaren biktimak edo estatuaren indarkeria jasan duten lagunekin, eta animatzen dugu gurekin batera bide hori egiteko estatuaren indarkeria sufritu duten biktima guztiei. Harremanetan jar daitezela gurekin, badakigu azken urte eta 4 hilabete hauek importanteak izan direla, eta eskatzen dugu jende guztiari animo urrats bat aurrera emateko, eta Rita Peña txiletarrak gogorarazi zigun bezala, se les ha abierto una puerta. Pásenla.